Euskal Herrian pertsona asko pairatzen dute zeliako bezala ezagutzen dugun gaixotasun kronikoa. Baina benetan dakigu zer den zeliako izatea? Zeliako izatea da pertsona bat zeinek ezin dela inoiz ez bizitza osoan glutenik jatea. Azken finean glutena jaten badute nagusitan adibidez izan daitezke minbiziak, koloneko minbizia. Euskadiko zeliakoen elkartea 2000 bazkide baino gehiago osatuta dago. Eta guztien artean haien helburuak zeintzuk diren argi daukate. Elkartean denok elkarrekin gaudela eta amak, amamak, aitonak, denok saiatzen ari gara laguntzen eta azken finean familia handi bat bezala gara. Elkartearekin lortu nahi duguna zera da zeliakoaren bizitza kalitatea hobetzea eta beste aldetik badaude pertsona zeliako asko oraindik ez daudela diagnostikatuta. Beraz, horiek ere bai diagnostikoa egitea eta jakitea bere bizitza hobetzeko. Zeliakoentzat tratamendu bakarra dieta egokia jarraitzea da, baina ez da hain erraza. Gizartean traba eta oztopo ezberdinak dituzte bizitza normal bat aurrera eramateko. Badaukagu jatetxe batzuk, baina ez dira asko, hauek eskaintzen dute garantia. Baina beste batzuk momentuz egiten ari dira, saiatzen eta hori, baina momentuz ziurtasuna ez da osoa. Uste dut umeak nahiko kontzientziatuta daudela orokorrean. Uste dut hori azken finean nahiko txarto pasatu dutela, diagnostikoa baino lehen, beraz haiek oso kontzienteak dira eta oso ondo egiten dute. Askotan eramaten dute bere janaria, bere bazkaria prestatuta, etxetik. Badaude gero eta gehiago, fase garantia daukaten produktuak, hau da, glutenik gabeko produktua direla, baina beste batzuek oraindik ez. Haiek jartzen dute etiketadoan, eta ez zaude ziur glutenik daukaten ala ez. Beraz, gluten hori ez da nahikoa glutenik ez izatea, izan behar da oso txikia, 20 ppm baino gutxiago. Beraz, batzuetan ez daukagu ziurtasun osoa. Hala ere, oztopo handienetarikoa prezioa da. Gluten gabeko dieta jarraitzen duen pertsona batek urtean ia 145 gehiago ordaindu behar du elikagaietan. Alegia, urtean dieta normal bat jarraitzen duen batek baino ia 1620 euro gehiago ordainduko ditu. Guretzat oso importantea da prezioa. Produktuak oso garestiak dira eta hain garestiak direnez, batzuetan nahiko komplikatua izaten da. Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian zeliakoek dirulaguntzak jasotzen dituzte. Nafarroan esaterako 2006tik aurrera eramaten den prozesua da. Hala ere, krisiak nabarmen kaltetu ditu eskainitako laguntzak. Egun, 80.000 euroko aurrekontua dago zeliakoak diren pertsonak laguntzeko. Gutxi gora bera 81 euro pertsona bakoitzeko. Hala ere, aurrepausu bat lortu du elkarteak. Izan ere, Grupo Ubeskorekin akordio bat sinatu dute. Pentsatzen dugu oso importantea dela honetako akordioak lortzea eta honekin lortuko dugu salneurria merkeagoa izatea. Ezeko bazkideek deskontuak izango dituzte BM, Neto, Erkoreka eta Superamara supermerkatuetan. Tanana, botanana, manireri. Tanana, botanana, Gia makarroiak oso importanteak dira elikadura orekatua izateko. Urtero, Grupo Ubeskok dirua emango dio eze elkarteari. Amaitzeko, ezek supermerkatuetan txertatu daitezkeen marka eta produktu ezberdinen berri emango dio Grupo Ubeskori. Eta Ubesko grupori eskerrak emanei diogu. Nik espero dut Ubeskoa izan dela lehenengoa, baina espero dut azkena ez izatea.